nolabait igual itxigabeko pelikula izan daiteke. Gure intentzioa ez da, oso pelikula ambiguo bat, o irekia egitea. Nik uste dut, historio zehatza bat badaola, eta hori, kontatu izan nahi dugu, baino, gustatzen zaigu gauzak, pixka bat irekita ustea, ez zaigu ez gustatzen zinea, dena oso itxita gehatzen dan, edo puzzle bat bezala funtzionatzen duten pelikula hauek, gustatzen zaigu, ikuslek gero hitz egitea eta eztabaidatzea. Gure intentzioa eta hori izan da zailtasunik handiena, ez? Jendeari esatea urte hauetan, nahi genula thriller bat, generozko como pelikula klasiko bat, eta nahi nun, nire bertsioa, nik saiatu kodigo horietan jolastea, ez? Thrillerreko kodigoak ondo erabiltzea, eta pelikula erdian dena, hankazlera jartzea, dena desmontatzea, eta geure, zientzia fikzio espekulatibo bertsio bat, edo zientzia fikzio poetiko bertsio oso pertsonala egitea, eta naiz eta hori gertatu, ikusle guztiak barnean uztea, eta denak pelikula segitza eta gustatzea hori izan da, gure intentzioa eta zaiena.